Egunon, eta ongi etorri, lehenik eta behin onera etorri zeraten gonbidatuei, eta nola ez, etxetikan jarraitzen ari zeraten lagun guztiei, egia esan gaurko, ez, negu giro beteko egun honetan, etxetikan jarraitzeko aukera ona zen. Bueno, COVID-19 pandemiak galdera asko utzi dizkigu, baina niri testu inguruetan galdera nagusi bat jarri du mahai gainean, ez? Eta hori da, ea gure hiriak eta gure auzoak ze punturaino dauden prestatutak, bueno, horrelako bizi baldintzei aurre egiteko, ez? Azken hilabetetan asko hitz egin da, hirien egitura eta antolamenduari buruz, eta konfinamendu osteko garaian ere, hainbat tokitan ere, saiatu eta esperimentatu dira hirigintza esku hartze berezi batzuk, ez? Ez da Donostiaren kasua izan, Donostian udal gobernuak alde bakarrez jokatu du, ez da gogoeta pausatu eta sakon bat egiteko aukerarik izan, eta horren froga da, pandemiaren aurreko hainbat proiektu, bere horretan eta inungo gogoetari gabe aurrera eramateko erakutsi duen tema berezi hori, ez? Eta proiektu horietako bat, hain zuzen ere, bada Amara Easoko trenbidearen estaltzearen proiektua. Proiektu honek 21.000 metro karratu baino gehiagoko eremu libre bat utziko du Donostiaren erdialdean, inguruko auzoetan eragin zuzena edukiko du, baina Donostiaren erdialdea eraldatzen duen heinean Donostia guztiari eragingo dio, ez? Ondorioz ikusten genuen, Donostiako EH Bildutik, garrantzizkoa zela eta beharrezkoa esango genuke, gogoeta hori egitea, eta ondorioz, aprobetxatu nahi izan dugu kontestu berezi hau, aurrera begira iriki zaizkigun erronkei begirako gogoeta momentu hau, oinarri hartuta aipatutako proiektua, hirigintza tailer telematiko berezi hau antolatzeko. Aipatzea eta aurreratzea, gaur lau hitzaldiko saioa antolatu dugula, bi txandatan egingo dugu, eta gero Donostiari begira, urtarrilean, bai bestelako aipatutako proiektu honek zuzenean eragingo dituen auzoetako bizilagunekin batera, tailer bigarren partea edo aurrera eramango genuke, praktikoagoa izango dena. Baina horretara iritsi aurretikan, hainbat ideia mahai gainean jarri nahi genituen, eta horretara etorri gera gaurko saio honetan. Orduan, aipatzea gaurko saioa ere bi txandatan egingo dugula, lehenengo bi gonbidatuak Mikel Álvarez Satorralaia herri ekimeneko kidea eta Iker Eizagirre Iritikat kooperatibako kideak izango dira, bakoitzak 45 minutuko tartea edukiko duzue, aurkeztu behar duzuena aurkezteko, eta jarraian jakin dezazuen aukera egongo dela hizlariek hitz egiten duten bitartean ikusleak beraien galderak proposatu eta planteatzeko. Orduan, bi hitzaldien ostean galderarik balin badago, proposatuko dizkizuegu. Eta besterik gabe, kontutan hartuta proiektu honek, aipatzen dugun Amara Easoko trenbidearen proiektu honek, nolabait, zeharka eta zuzenean harremana duela metroaren pasantearen proiektuarekin, lehenik eta behin hitza Mikel Álvarez Satorralaiako